erakustaldia itsasoa, mendia eta hiria deitzen da. Zergatik, nik normalien lan egiten dudalako serieak egiten. Hartzen dut gai bat, eta gero gai hori aztenaz, hasierako kuadro pare batekin, eta gustatzen baldin bazait zelandoan, orduan egiten ditut gehiago, eta egiten dut holan sorta bat, serie bat. Orduan daukat serie bat mendiena dana, paisaia, mendia, paisaje gehienak Pirineotakoak dira, argitasun asko dago Pirineotan, eta kontraste hori gustatzen zait, argia, hori, neguan behin naiz eta edurra egon, beti urteten da eguzkia eta egoten da argitasun asko Pirineotako basoetan. Gero, ikuketan duten beste, edo ikutu duten beste arlo bat, eta sarritan ikutzen dutena itsasoa da. Itsasoan, itzen dut gauza diferentiak. Egin nuen serie bat, derrepente erori jaten eskuetara argazki bat holan hango ura, barko roñoso ura, eta esan nuen, aber, saiatu inbien naiz, aber lortzen duten roñaren hori, eta gustau jaten emaitza, eta gero, pasau nintzen kolore gehiagoetara, roñosoak, hau da, kartelan jarri dutena, besteak oso polita dago, danak. Joan den urte bukaeran, egon nintzen, nervioi ikutzen. Orduan hartu nauen egun sentiak, nun ikusten da paisaia harri batzu bereziekin eta horrela, eta hauekin serie bat eginda daukat, hemen bakarrik bi ekarri ditut, baina baditut 5 bat serie honetakoak. Eta gero, mendiari lotuta, joan den urtean, egin nuen mendizaleen serie bat. Mendizale serie bat. Orduan, gailurraren bakardadea, gailurraren koloreak, egun sentian, eta hori, sari bezala, gailurrean zaudenean, eguzkiaren irteera hori zoragarria da. Gero, beste batzuk erronka moduen, adibidez hau, bentizka batean, bentizka oso gogorra zan, eta pentsau jaten, hor danok elkartuta bata bestien gainien eta esfortzua guztia egiten, mendi gailurrera igotzeko, eta saiatu nintzen, eta kontraste moduan, hemen goien ikusten da badagoela zerbait, baina bitartean lasai, martxa hori hartzen. Eta gero, hori, zare honekin nire ardura ez, nire nahia zan pertsonaiak lantzea, figura humana, giza figura lantzea. Eta hori mendizaletan, hemen eskiatzen, hemen anetoren gailurrera igotzen, eta hori, hauek personajeak edo pertsonak daukie. Eta gero, joan den urte bukaeran aurten udaberritik hasitza, erori ziren hasierako elurrak hor neko berandu otsaila inguruan, atera nintzen korrikan kamararekin, eta joan nintzen etxe onduan dakaten parkera, Monterron parkea, eta ibili nintzen edurreko argazkiak ateratzen, eta gero, esan hauen, herriaren kuadrotxo batzuk, txiki batzuk, egin behar ditut. Gehiago ziren frogak, kuadroak baino. Baina, gustau jaten
sortu ziren frogatxo horiek eta esan du, bueno, hauek ere naiz eta arrasate inguruak izan, eramango ditut. Politxak dira eta hori, eta, bueno, hauxe da ekarri dutena, Urretxura, eta, bueno, zuek ni bezala gozatzeko, disfrutatzeko, kuadroak ikusten, eta ezer gehiago, eskerrik asko. Bueno, kaixo, txalde hondan hoi da ongi etorri, eta bueno, eskerrik asko. Urretxura gerturatzeagatik, ondo esan digu Amaiak lehen asko, herritarrak zatela, arrasatetik etorritakok, eta bueno, eskertzen da honeaino etorri izana, eta bueno, lako negu edo udazkeneko atxalde hauetako baten, harik eta gehiago, hasi que bueno, eskerrik asko. Eta zuri Amaia, eskerrik asko nola ez, etortzeagatik eta ekarri dizkiguzun lan hauengatik. Oingon ere, askotan ez da gertatzen, baina aurreko esposizion eta baingontan aukera auki dugu bisita tur guiado bi poietako bat hileko. Eta nola indiguzun lehen esplikazio guztia, plazer bat izan da. Eta, ikasi dugu, gerozuk pentsatzen dut hobeto azalduko dezula, baina nola dauden, paisaia ezberdinak, ez? Paisaje urbano edo herriko paisaiak lirakenak, dauzkagun mendikoak, Pirineo ingurukoak ere bai, basotakoak, itxasoa ere bai, nik ustetan etikan daukagula gaurko gela txiki honetan. Eta, ni besterik gabe zuri pasako nizuke hitza, zuk azaltzeko beto zure lan honek zertan datzan. Eskerrak nik eman beharko nituzke, horrelako areto polita izateagatik nire obra jartzeko, oso pozik nago, eta eskerrak Urretxuko udaletxeari eta herriari. Bestalde, hori komentatu, ikusiko duzuen obra, kolorido handiko obra dela, baina ni oso kolorista naiz. Eta hori, arlo diferenteko gaiak ikusiko dituzura. Itxas ingurukoak, mendi ingurukoak, hiria hemen atzetik daukana, baita ere mendizaleak, figura, giza figura, hori dana. Eta animatzen zaituztet, etortera, ikustera eta disfrutatzera, hori. Eskerrik asko.